26 urteetan, Deustuko gazte lokala maitatu eta autogestionatu dugunok ondoko erasoa salatu nahi dugu. 2017ko irailaren hasieran, udalak sistema judiziala erabiliz, 1981tik zaindu, kudeatu eta biziberritu dugun Deustuko merkatu zaharra eta Txoridenda 15 egunen buruan usteko agindua helarazi digu. 2008an sinatu genuen konbenioari amaiera eman eta mantentzen ari ginen elkarrizketak bortizki etetea erabaki du Bilboko udalak. Inolako komunikazio zuzenik gabe. 81. urtean, gazte ameslari eta borrokalari batzuek guzti zahaztuta zeuden Luzarra eta Ramonika Jalkaleak biziz eta aukeraz hornitu zituzten. Lokalaren okupazioarekin eman zitzaion hasiera 26 urteko ibilbide luzeari. Arategi zaharra erreformatu eta kolorez jantzi zuten gazte lokala eskola bihurtuz. Urte batzuk geroago, Deustu eraberritzen jarraituko zuten beste zenbait gaztek Txoridenda eta merkatuko ateak ireki zituzten. Bigarren espazio horretan, auzo liburutegia egin, zinema-aretoa eraiki eta beste 11 proiekturi ekin zioten. Baietz 27 urtera iritzi. Denbora luze honetan, asko izan dira horma hauen artetik igaro, hasi eta gauzatu diren amets, egitasmo eta pertsonak. Hitzaldi, ekintza, asanblada, proiektu, tailer, bazkari, musika emanaldi, lanegun, eztabaida eta irribarre ugari bizi izan ditu espazioak. Baina batez ere, konpromisuz, lanez, gogoz, esfortzuz, irudimenez, elkarlan eta elkartasunez, maitasun eta gorrotoz, antolakuntza eta borrokaz bete dugu eraikina. Autogestioa, auzoa eta kolektibotasuna izan ditugu ardatz. Honen adibide dugu auzokide askorekin zaindu dugun harremana. Behar bada, hau da udalak gurekiko daukan arazoa. Baina guk argi daukagu 1000 proiektu ditugu aurretik espazio honetan gauzatzeko. Auzoak gazte lokala behar du. Tamalez, oso ezaguna zaigu euren ondasun eta privilegioen defentsaren historia. Badakigu zer dagoen honen atzean. Badakigu zer gertatzen den munduko gerra, esplotazio, miseria, basakeria eta diruaren jabeak urduri jartzen direnean. Sistema kapitalista kolokan jartzen duen edozein egitasmo edo ideiak errepresioa dakar beraiekin. Gogoan ditugu aurten udalaren aginduz desalojatutako Izarbeltza Ateneoa eta Etxarri gaztetzeak. Baita Bilboren parte izan diren Kukutza 1, 2 eta 3, Uribarriko Patakaun auzoetxea, Erribera 13, Alde Zaharreko gaztetxe zaharra, La Maison, La Poison, beste hainbat eta Bilbotik kanpo dauden hainbat gune autogestionatu. Aburto jaunak, munduko alkate honenaren irudiari jarraiki, kapitalaren eskuetan utzi du Bilbo. Argi esan zuten, gizarte eredu konkretu baten defendatzen dute, eta ez da kukutzarena. Etxebizitzaren espekulazioa, frankizia eta multinazionalen inbasioa, turismoaren masifikazioa, individualismoarekiko jarrera, auzo periforikoen abandonoa eta presentzia polizial neurrigabeak kapitalaren neurrira perfilatzen dute hiria. Tamalez, argi dakigu zein den gure egin beharra. Elkarlanean borrokatuko gara. Horren adibide da gaztetzen koordinaziorako sortutako Bilboko Gazte Asanbladen sarea. Behar bada, malkoak izango ditugu begietan, amorruz beteriko malkoak, baina ukabir eta hortzak estutu, eta indarrez antolatuko gara berriro. Lan eta borrokari ekingo diogu berriz ere. Berriz, sortuko ditugu inposatutako eredunetatikat dauden artelartibak. Haien erasoak jausetzen ditugun bakoitzean, badelako herri, auzo, komunitate edo laguntalde bat indarrez, erantzun eta jarduteko prest. Beti izango gaituzue aurrean. Gure eskatasuna sentituko dute, gure gorrotoa eta gure maitasun amaitezina. Somatuko dute guk maitasunagatik egiten dugula eta eurek diruagatik. Gora Deustuko gazte lokala! Gora! Gora okupazio mugimendua! Gora! Gora autogestioa! Gora! Gora gu! Gora!